Kaixo, bideo honetan irakatsiko dizuet nola konpilatu zuen lehenengo biro aplikazioa, vale? Horretarako izan behar dugu gure biro kontua, noski. Ordan biro kontu horrekin sartuko gara biro cloudera eta deskargatuko dugu dakarren adibidea, vale? Deitzen dana biro studio. Bagatosona documentationera, bai? Eta aukeratzen dugu hemen getting started with Biro Studio. Horra ematen diogu eta hemen berziatzen digu lehenik eta behin erabili behar dugula Unity eta Unityren bertsio zuzena. Orain ikusiko dugu, vale? Ez du balio beste bertsiorik erabiltzea, bai? Biro Studio Unity proiektu bat da, vale? Eta proiektu hori egiteko erabili zen Unity bertsio berdina instalatuta izan behar dugu. Vale, lehenik eta behin orduan jaitsiko dugu Biro Studio for Unity, hemen dago linka, vale, deskargatzen dugu, download, ematen diot, ni da jaitzita daukat, bai? Eta, egiten duguna da, zuen proiektu karpetan, bai? A ber, dut ikusten. Hemen daukat, proiektu haketan zein, neseke, hemen deskargatuta daukat Biro Studio azkenengoa, deskargatzen dut, unzipeatzen dut, eta hemen daukat, bale? Eta hau da, Unity Hubekin zabaltzen dudan proiektua, bai, ikusten zuenez, berdina da. Biro Studio, bale, begiratu. Ematen diot hemen add project on disk, eta aukeratzen duzu, orain deskargatu duzun Biro Studio hori, bale? Biro Studio azkenengo hori, bale? Bai, orduan, hemen zabaldu aurretik agertuko zaizu hemen Unity Huben Projects pestainitoan, bai? Agertuko zaizu eta agertuko zaizu hemen zein editore bertsioa erabili zen proiektu hori egiteko, ba. Instalatu izan behar duzue zehazki bertsio berdina, bale? Bestela, akatsak emango izkizue paketekin, bale? Dependentziak ditu eta bezbada ikazue proiektua, Biro Studio hori sortu ziren pakete bertsio berdinak, akatzak emango ditu, bale? Orduan, ziurtatu, kasu honetan, orain zegoena, zen 6000.0 FB proiektuarekin, Unity bertsioarekin eginda, bale? Ez badokazue, ematen diezu installs, bilatzen duzu hori, eta instalatzen duzu, bale? Orduan, guazen zabaltzera hori, bai? Badokat hemen Unity zabalik, bale? Eta printzipioz proiektuak estena bakarra dauka, deitzen dana Biro Main, bai? Biro Main estena bakar hori dauka. Orduan, egin behar duguna, Biro Studio horrek dituen adibideak ikusteko, joan bar gara Window Package Managerera, bai? Package Manager horretan, bai? Bilatuko dugu gure proiektu barruan dauden paketeak, eta horien artean bilatuko dugu Biro dituenak, bale? Eta orduan, Biro pilo pakete ditu gure proiektu barruan, eta horien artean da Biro Studio da interesatzen zaiguna. Biro Studiora noa, eta hemen samples barruan klikatzen dut, samples pestainituan, eta bi eszena adibide interesgarri agertzen zaizkit, bale? Biro Lab eta Biro Lobby, bale? Biro Lab bada an example scene of the many interactions that can be made with Biro, bale? Horrek zesan edu, horrek dauka. Birorekin egin daitezke eta automatizatu daitezkeen gauza guztiak, bale? Eta bestaldetik, ez da orduan hori importa ematen diot, eta dana importatzen dut proiektu barrura, bale? Eta berdin egin got Biro Lobbyarekin. Biro Lobby zer da? A scene that can be used as a lobby scene for a base scene of your own project. Bale? Orduan, Biro Lobbyk daukana da, Biro funtzionatu alizateko beharrezkoak diren estena batek behar dituen elementu minimoak, bai? Oso interesgarria da hori, azten gara horretatik, eta hortik gure aplikazio propioak eraikitzen jun gaitezke, bai? Orduan, hori importatzen dut, ere, bai? Baditut horiek biak, bandituen instalatuta horretik, bale? Eta, nire modua estenak topatzeko bada, manator bilatzaile honetara assets barruan, eta bilatzen dut por tipo de
de objeto, escene, bai, eta ordan hiru estena ditut. Lehen neukana, biromain, birolab eta birolobi, bale, esan dakoa, birolabek ditu adibide guztiak, bale? Ordan, egiteko biroko aplikazio bat, hemen dauzen adibideekin gauza pilo bat egin ditzazket, bale? Guazen ikustera zer daukan hemen, denetarik dauka, bale? Play ematen diot eta jolastu dezaket Unity barruan betaurrekoak erabili gabe. Betaurrekoak erabiltzeko, hemengoa ejekutatzeko, gauzatxo bat egin behar da, komentatuko dizuet, bale? Bale, printzipioz hemen daude nola mugitzen den, nola kontrolatzen den, action, teleport, turn, bale, fly, ez dakiz zer, crouch, grab G eta un grab H, bale? Hori da. Aukeratzen dugu bask, bale, eta hor goaz, bai? Mugitzen gara Unity barrutik, eta hemen adibidez, zer dauko, baitu? 3D komponenteak, hemen 3D elementu elkarregara gileen bat, hainbat adibide, bale? Noa eszenera, play nagoen bitartean, eta topatzen dut nire pertsonaia dagoen lekua, bai? Horrikot iardatzean, horrela. Vale, a ver, no dauka. A ver, modu erraz bat kokatzeko nire pertsonaia. Seguro dagoen amendik. Vale, hemen nago, bai. Ari eman nire zeieke, baina, bueno, vale, gero ez ditut ikusi nahiak markatu gizmo guzti hauek. Vale. Horren hemen ditut elementuak adibidez, palanka hau, bai? Baitu, palanka hau programatzeko, hemen daukat komponentea. Ez dakit zer egiten duen, noa jolastera eta ikusiko zer egiten duen. Bai, esan dugu klik egin behar nobala gauzak aktibatzeko, ez? Pero egia da. Hor. Igual grab egin behar dut. Ez que, igual frogatu beharko nuke hau gafekin, ez da? Eskumako eskuma G. Hor dago, bale. Oso zaila da egitea grab bat eta mugitze aldi berean. Teklatu eta zaguarekin. Bakarri mugitzen dela. Bai, hau VR-ekin ezberdina izango litzateke, ez? Hartzen duzu manditoak, grab egiten duzu eta mugitzen duzu palanka, bale? Bueno, olakoren bat erabili nahi badugu gure proiekturako, ez daukara ginik sliderrean, arroa. Hemen barrurago sortu behar naz, hor. G, baina rotatu behar dut. Esatu da, justu igual adibire txarra topatu dut. Bueno, hemen daude botoi hauek, bale? Osea, kontrol hauek. Hauek dira objeto grabableak, heldu daitezkenak, bale? Zartu behar dut manditoa beren barruan, berri ere, baitu, hau. Hartzen dut, bale? Eta H-arekin botatzen dut, eta T-arekin throw egiten dut. Throw, bale? Bueno, zer nire aplikazioan, adibidez, nire makina, ez dakizen makina industrialaren simuladore egiten da badabil, eta zerbait makinera eraman behar baldin badut, hau litzateke erabile beharko nuken komponentea. Adibidez, ikustera hauek kuboak, bale? Hor dago kubita, bai? A ber, zein da, aukeratutakoa? Grabable kube, bai? Hau da, hemen daude pilo bat grabable, horietariko bat hau da, eta horren ikusi badugu zeintzuk komponente dituen barruan kubo hori argarria hartzek izateko, badauka box glider noski, rigid body noski, propietate fizikoak izateko, eta X-grab interaktable, bale? XR grab interaktable. Osa, ja zuzenean ez dauka birograb, osa, XR grab interaktable da OpenXR-ko elementu bat, ez da birokoa, bai? Gero be, bai, sarean, osa, hainbat pertsona aldi berean, sala berdinean, edo eszena berdinen jolasten daudenean, objektu hori danak ikusteko hartuta eta mugitzen dela, horretarako erabiltzen da network object komponente hori, bai? Eta azkenik,
hau bai, biro X grabe interaktable, bai, hau da, sartu beharko genuken komponentea, ziurazki biro XR grabe interaktable komponentea bakarrik sartuz gero, bai, izango genuke ja beste hauek guztiak, bale? X grab, network object, eta network transmission setting, network transmission, UR grab interactive forward, bai, hau guztiak berak sartuko lituzke bakarrik, bale? Bale, nahi oso gero egin ezeko frogatxoak, bale? Bueno, jarraitzen dut, pues bueno, hemen hori, grabableak daude, hau da, denbora, oza, nik gaf betarrikoa jarriko dituzke, eta ingo nuke pues froga bat benetan betaurrekoekin, bale? Hemen zintxuk elementu dauden, hemen ez dakit hand control sartzen badut, detektatzen dit, eta nola zer detektatzen duen, nola egin daiteke hori, oso hori adibide bakoitza basoaz ikusten, adibidez, socket interaction, XR-ren klasiko bat, bale? Graba egiten dut eta sartzen dut hor barruan, bale? Pues bueno, adibidez, hori da gure makinaen behar dugun, ez? Jarri behar dudala, ez dakize pieza, ez dakin nun. Programatzen duzu, socketa utxunea daukan elementu hori, litzateke zuen makina, eta jarri nahi duzun pieza litzateke ku hori, bale? Adibide hau hartuko nuke hori egiteko, bale? Eta horrela gauza guztiekin, bideo bat nola egin, animazio bat nola bota, hemen kotxezitu hauen lasterketa egiteko, bai? Robota artikulatu bat, hainbat gauza daude, bai? Animazio bat egiteko, timer bat egiteko, bai? Atxera kontu bat, menu bat egiteko, dena den hori dokumentazioan badago, bale? Osa, nik hemen egin dezakedan bideo honetan, bale? Hau guztia badakazu zuek zuen bideo kontuarek dakarren dokumentazioarekin, bale? Adibideak, Birolab, adibidez hemen dator. Birolab, zer da Birolab dakarrena? Bueno, hemen dago ez barruan nik topatu da, esan dizu dela, no topatu, Birolab hori, bale. Birolobi, bale. Gero interesgarria da, zuek zuen script propioak integratzeko, nola egiten da, bale? Hau da, ez barkatu da, visual scripting egiteko biro barruan, bale? Neri hau etxe gustatzen, zenik baki programatzen, baina, bueno, erraz sartzeko akzioak eta bai nodoekin eta horrela. Batak uste nire ez dugu behar, bale? Hemen, nola sortuko genuke, ez? Hemen, azkenean dana dokumentatuta dago, bale? Nik orain erakutsiko dizu eta simple bat egiten, nola konpilatu hori, eta nola igo eta ejekutatu gure biro gelan edo gure single playerrean, bale? Venga, momentuz, lehenengo bideo Birolab esploratzearena bukatzen dugu. Kaixo, bale, behin ikusita Biro Studiok dakarren, pues bueno, adibide eszena hori Birolab, bai, orain ikusiko dugu nola hori konpilatu, aplikazio batean bihurtu, nola igo gure biro zerbitzarira, eta nola ejekutatu aplikazio hori gure biro single playerra edo gure biro run playerra erabilita, bale? Orduan, Birolab eszenan gaudelarik, bale? Hemen gaude, bai? Hau da, ejekutatzen ari garen eszena, aurreko bideoan ikusi duguna, bai? Orduan, hau nola argitaratzen dugu, nola publikatzen dugu, nola sortzen dugu aplikazio bat, biro aplikazio bat, bale? Bagoaz, biro, window, biro pestainonetara, eta dashboardi ematen diot, bale? Lehenek eta behin, nire kontura konektatu behar naiz, bale? Josu teknika nire erabiltzailea da eta nire pasaitza jarriko dizuet dut, bale? Logeatzen naiz. Pum, logeatuta nago Josuko Belo. Oso ondo, bale? Orduan, ondoren venga, utxiko eta garbi, bale?
sortuta dokan ez adibidea egin aurretik egin dut, baina bueno, zuek berdina egin beharko duzu, bale? Eszena, bale, aplikazio berri bat sortuko dugu, bale? Deituko diogu biro adibidea. Bai, hemen application namearen jartzen duena, hor jartzen dugu gure aplikazioaren izena. Bale, gero, zeintzuk hizkuntzetan izatea nahi dugu. Bale, bueno, gutxienezko bat jarri beharko duzue, Baske, kasu honetan, goazona Bask, ad ematen diot, eta hor zerrenan agertuko zaizue, gutxienez lenguaia bat egon behar da aukeratuta. Bale, gero, hemen behan, zein da gure berriro ere aplikazioaren izena, biro adibidea. Idatziko dugu. Ez daukagu, nahi bat zue ikonito bat izatea, sartzen diozu hemen proiektu barruan dagoen irudi bat, bale? Eta, hor garrantzitsua, zein da publikatu nahi dugun eszena. Bale, eszena gurea da BiroLab. Bale? BiroLab da eszena hori adibide guztiak dituenak, hori sartuko dut biro zerbitzarian eta jolastuko dut single playerrean, bale? Hori da, egin da denengo aplikazioa. Izatez, nik ez dut ezer egin, da birok dakarren aplikazio hori, Unity proiektua, Biro Studio Unity proiektuak, bale, adibide bada, ez da? Unity barruan, bai? Eta horretan hainbat eszena daude, BiroLobby eta BiroLab. BiroLab da hori adibide asko dituen hori, bale? Orduan, sortu egin nahi duena da, Unitytik, aplikazio hori sortu nahi dut eta zerbitzarian utzi nahi dut ejekutatu ahal izateko. Bale? Orduan, hau da BiroLab eszena, biro adibidea jarri diot, bale? Eta hori da, eszena proiektu honek izango duen eszena bakarra kasu honetan, bale? Ez dut beste eszenarik behar, batzutan aplikazio batzuetatik, hainbat eszena behar dituzu, pantaila batetik bestera juteko, adibidez, hemen da tailerra eta hemen da ikasgela, hori barruan badaukazue, bi eszena ezberdin izan ahal dituzue, bale? Kasu honetan bakarra jarriko dugu, eta hori dago, bale? Egingo duena da build, eta sortuko dut aplikazio hori, bale? Non gorde nahi dut aplikazio hori, bale? Unity, nik beti ohitura daukat, Unity proiektuaren barruan gordetzea, baina kontuz, beti assets karpetaren kanpoan, bale? Horretarako nik sortzen dut beti, hemen eskumako botoiari eman da, edozein lekutan, sortzen dut karpeta berri bat, bale? Eta deitzen dut karpeta horri exekutableak, bale? Kasu honetan, badauka sortuta, bale, exekutableak karpeta sortzen dugu, hor barruan sartzen gara, eta hor exekutableak karpeta horretan utzi nahi dut nire aplikazioa. Aplikazioak, kasu honetan, nire biro adibidea aplikazioa, bale? Hautatzen dut karpeta, badaukat sortuta, sortzen dut berriz, zue hori galdetuko, eta ordua, konpilatzen dut, denbora bat ematen dau, bai? Luzetxoa, eta azkenik, argitaratzen du, bale? Txarango dugu prozesua, bale, nik ja aurretik konpilatuta daukadanez, ez du horren beste irango, bai? Zuentzat luzeagoa izango da prozesua. Bale, nahi badezue, bitartean jungo gara ikustera nora igo beharko dugun gure aplikazio hori. Sortzen den bitartean, utziko dugu hor konpilatzen eta egiten aplikazioa. Bale, borduan, hemen, non igotzen dago, bale? Noa, biro portalera, bale? Biro portal, biroportal.virtualwareko.com horretara noa, bale? Hemen logeatu beharko zarete zuen erabiltzailearekin, bale? Ni teknikako erabiltzailearekin logeatuta nago, ederto, bale? Eta orain, hemen gaudelarik, BiroCloud honetan gaudelarik, BiroPortal honen barruan, eman beharko diogu aplikazioak atalari, bai? Eta hemen gaude gure BiroPortalen barruan aplikazioen barruan, bale? Honek bukatu egin dago, ederto ejekutablea ikusi, sortu egin dit, bale? Itxiliko gara, bale, barkatu birola, barkatu Unityra, Unity ja bukatu du, eta sorti dugu ejekutableak karpeta barruan biroadibidea.zip, da nik aurretik neukan adibide bat. Biroadibidea.zip, bale. Nora igo behar dugu aplikazioa, bale? Zip hau
da birok behar duen aplikazio oso hor barruan dago, vale? Eta hori da igoko duguna gure biro portalera. Orduan, bagoaz gure biro portalera eta esan bezala aplikazioak atalean klik egiten dugu. Hor barruan gaudelarik, ikusten duzu hemen daudela bi ikonetxo, artxibosi ematen diot, artxibos. Pum. Eta hau da gure zerbitzarian ditugun artxiboak, vale? Guk gure single playerren edo gure run playerrean ejekutatu alizateko utzi behar ditugu biro karpeta horren barruan, vale? Azkenik bada drive baten grab bat da, eta orduan hemen dakagu, karpeta sistema bat en la nube, bai? Eta guk zein biro bertzio erabiltzen ari gara? 3.1, ez dakiz bai? 3 bertzioa, ez? Orduan sartuko dugu gure aplikazioa 3.0 karpetara, bai? Eta ona igoko dugu, bai? Ikusten duzuenez, hemen hainbat aplikazio daude jada sartuta, bai? Birok ematen dizkigunak, edo virtualagoaretik datozenak, edo zuen ikastetxean, zuen lankideek, edo ikaskideek, edo lankideek, bai? Sortutako aplikazioak. Nirean, adibidez, hau da nire teknikako erabiltzailea, baina nire ikastolako erabiltzailean, nire ikasleekin batera aplikazioak garatzen ditugu biro erabilita, eta hemen ditut nire ikasleen aplikazio guztiak, bai? Beraiek ere frogatu ahal izateko. Vale, orduan, egin behar duguna da, zer, nuevo, aplikazio berri bat, vale? Subir archivos, pum. Vale, eta zuzenean, igo behar dut, biro adibidea.zip hori, vale? Denbora bat ematen du zerbitzarira igotzen, badoa, vale? Vale, eta ikusi hemen dago igota biro adibidea, vale? Gure zerbitzarian igota dago, vale? Guk sinisten dugu, guazen ikustera egia den, vale? Orduan, orain egin nahi duguna da, gure aplikazio hori frogatu gure single playerrean edo gure biro gelan, vale? Orduan, horretarako, noa, nire single playerrera, bai? Bai, eta beti bezala, horrela daukat nire single playerra behin logeatuta 3.1 nago, vale, perfecto. Sesio berri bat sortuko dut. Sesio berri bat, eta nola deitu diot, biro adibidea, vale? Hemen egon beharko litzateke. A ver... Hol jargot. A ber dagoen, igual ez da eguneratu. Itxiko dut eta sartuko berriro, vale? Sartuko naiz berriro. Eguneratzeko zerrenda hori, bai? Zabalik neukalako single player batzutan horlakoak gertatzen dira. Single playerrera, utxetik. Logeatzen naiz, nire erabiltzailearekin. Pim-pon, txinge-pon, txin-txin-pon. Logeatzen naiz. Eta, orain bai, imaginatzen dut hor goian egongo dela nire aplikazioa, vale? Vale, biro adibidea, bai, horrela da, bai? Ikusi duzuenez, baitu, denbora realen ikusi dugu gertatzen den arazo bat, vale? Biro single playerra bakarrik konektatzen da zerbitzarira hasieran, bai? Horretarako berria hasi behar dugu single playerra bakoitzean aplikazio berri bat igotzen baldin badugu, vale? Hemen dago, biro adibidea, vale, beti bezala, nire saioan aukeratutako aplikazioa izango da, aukeratzen dut, deskargatzen da biro adibidea nire ordenagailura, eta egiten duenean laizter nire saio hori jolastu ahal izango dut. Ondo, create, vale? Badago nire saioan artean, vale? Norbait gonbidatu nahi baldin badot saiot horretara, badakizue kopiatzen diot pasait berezi hori, kopiatu, eta bidaltzen diot emailez, berak hemen jarri ahal izateko eta nire saiora join edo sartu ahal izateko. Ni bakarrik nago, sartuko naiz, play emango diot, jolastuko hot beta horrekoekin, eta printzipioz izan biro lab adibide hori, jolastuko aukera izango dut. Vale? Hau ze, vale, eske hor da.
Hau da, nire Birolab aplikazioa sortu dudana, igo dudana zerbitzarira, bale? Hor dago, edo zein gauza egin dezaket, bale? Bale. Hor dago, hori da modurik simplena aplikazio bat sortzeko. Dakarren adibidea, aplikazio baten, Unityn adibidea, aplikazio bat bihurtu dut, eta hori zerbitzarira igo dut, bale? Hori da zuek aplikazio bat sortzerakoan egin behar duzuen prozesua. Hori da. Eskerrik asko. Bueno, urrengo bideoan irakatziko dizuet nola egin aplikazio bat 360 bideo bat biro barruan ikusi ahal izateko. Oso erabilgarria. Eskerrik asko.